Cocha.info. Bildu gara hezkuntza komunitatearen foroa eta honekin adierazi nahi dugu pues ikasgeletara itzultzeari buruzko xetasunak jorratzeko ze protokolo edo ze jarraibide egin beharko lirateken. Oraindik ere ziurgabetasun eta desinformazio maila handia dago hezkuntza komunitateko eremu guztietan eta familiek, irakasleek eta ikasleek ez dute beharrezko informaziorik. Atzo, Hezkuntza Departamentuak mahai sektorialean kontingentzia planaren ezarpenari buruzko alderdiak esplikatzerakoan iragarritako 666 errefortzu hauetatik gaur egun 173 irakasleetara murrizten dela adierazi zigun eta horrekin oso kezkatuta gaude. Ez digute baieztatu iragarritako 200 zaintzaile errefortzuetako bat bera ere. Are gehiago, esparru asistentzial horretako murrizketen salaketak jasotzen ari gara foroan. Ez dute argitzen nola ezarriko diren kontingentzia planak, eta ez dute ezartzen ikastetxeek zer baliabide izango dituzten. Beraz, eskatzen dugu, benetako negoziazioa hastea hezkuntza komunitate osoarekin. Orain arte alde batera utzitako alderdi pedagogikoak, funtzionalak eta emozionalak kontuan hartuko dituen, eta planteatutako indartzei zentzu emango dien plan integral bat egiteko. Irakasleen eta irakasle diren langileen kontratazioen datuei buruzko azalpenak. Sortuko diren benetako beharrei erantzungo dieten, kontratazioen benetako kopuru handitzea, ez bakarrik irakaskuntzaren eremuan, baita garraioan, garbiketan, jantokietan eta antzeko zerbitzuetan ere. Ratioa jaistea eta azpiegitura zerbitzuaren espazioei buruzko txostena argitara ematea. Kontingentzia protokolo espezifikoak irakasle diren langileentzat. Osasun langileak eta lan osasuneko figura ikastetxe bakoitzean. Kontziliazio neurriak eta aurreikuspena 40 egoeretan. Familia kontziliaziorako beharrezkoak diren zerbitzu osagarri guztiak bermatzea. Hala nola, goiztiarren gelan, espazioak ikastetxe bakoitzaren beharretara egokituz. Unibertsitate eremua kontingentzia protokolo guztietan sartzea. Irakasle eta irakasle diren langile guztiak eta ikasle zaurgarriak bereziki aintzat hartzea. Ikastetxetara itzultzean segurtasuna bermatuz. Erabakiak berandu iritsi dira eta ez dira nahikoak. Beraz, datorren asterako ondorengo ekintzak iragarri nahi ditugu. Sinadura bilketa masiboa eta kartelak ikastetxeetan. Kanpaina bat sare sozialetan. Hezkuntza komunitate osoaren konzentrazioa irailaren 2an Nafarroako jauregiaren aurrean. Ikasturte osorako itzulera itundu seguru eta aurrez aurreko baten alde, osasuna bermatu eskoletan.